Saluda. Zaten gore jo eta geho, gore bere utzien pista bat da. Ni baino lehenok ez daba zan, hartzekoa. Eta behak ezin zula egon, orduan bere ordez nahi almantzien. Ba, sorpresa, banakien, aurten ezparan bazta dator urtien emango ziela. Osea, aikea, geldi, pakotzi bana ze inaz. Da momentuan, bueno, txarte, ietzako eta, bale, ondo. Jende asko izango bat irutzat, jose urduren gonatxela baino, bueno, momentuan, ez zango zu. Erdi parranderu izan duen naiz da, baleko izango naiz. Irutzat. Oa metzala zain hau, jarrik usko du. Esan ziren, geho gora jo barretela, porque txafilua niko eta barretela. Gu, Rusiakua, Rubikuak eta Alkatiak. Orduan indageho, gora jo barret. Tabarra hartu nuen lehenbizik urtian hasi zinean. Lehenbizik bi urtien nindua lehenbizik barrilak hasi nintzen. Gero taborrak hasi nintzen. Da gero abanderatua jarri nintzen, da abanderatuak batian hasi nintzen dirigitzen, da artik gronea dirigitzen. Amabi urteo. Bai, gutxi bai. Dosian uste da ziginela. Eta borra da, horretik ametxe, urtero. Eta osasun odon bitartez egiten dugu.